aurtengo trinero berria. Hori edo gauza ondila, detalle hori. Bakizimo ezi ginani. Biziko gauza eskerrak, Rafaelari eta Norbertori eta gari jendeari. Bakero, hori hori nahiak ere. Apainari. Bakizia, inani ezkero jende kontena hongu. Inani ba. Mil aldiz mil pasatu dut itxas azterketa Zuzena zen galderari erantzun ezan Alferrik bada odontzea, alferrik da aztea Denborak ez daude ezin duena azterketa Zuzena zen galderari erantzun ezan Banderaren bila berriz ere saiatuko gera Banderaren bila Gora Joseba eta beraren kuadrilla Berriz ere saiatuko